Handiko urrun, hemen, Amazonia oianean, munduko basorik zabalen eta sakonenaren bihotzean, eguna argitzera doa. Noizik behin, ibaiertzetan, kitsua, jibaro edo uaraio indioen arriskaren bat aurkitzen dugu. Euron bizimoduak aldakuntza txikia izan du harriaroaz geroztik. Goizean goizeko freskuran, abereek loaserreak astintzen dituzte egun berriaren aurrean. Une hau dute herriskako gazteenek ibaian bainu hartzeko. Hauetako herriska batean bizi da Otemi. 14 urte eta ezinbestez da ehiztari trebea. Txonta izeneko palmondo baten bila dabil, arekin arku eta azkonak egin eta eizan joateko. Palmondo berezi bat da, armagintzarako oso aproposa. Beheko partea baino ezin daiteke erabili, horixe baita gogortasun eta malgutasun kondizio egokiak dituena. Lehenik, dituen arantza arriskutsuak kendu egin behar zaizkio. Gero, erdibi egingo da. Barrualde mamitsua zuntzgintzarako erabiliko da. Azaletik berriz, ohol batzuk aterako dira arkugintzarako. Oholok aiotzez lantzen dira, guztiek trebetasun handiz erabiltzen duten erraminta. Ondoren, labanaz leundu, formarik egokiena eman eta espal zorrotzak landu arte. Gezigintzan, kainabera harin batzuk erabiltzen dira. Hari txertatuaz, txontazurezko mutur luze eta zorrotz bat, gogor eta iraupen handikoa. Kontuz egiteko lana da, eta xehetasun guztiak zaindu behar dira. Hegaztada makurreko geziak tiroa huts egin lezake, eta beraz, egun horretan jateko aukera galdu. Muturrak eskuz lantzen dira. Nolakoa den beharkizuna, halakoa itxura. Arpoi arrakaladun itxurakoa arrantzarako. Gezi zeharkatu itxurakoa eizarako. Azkonok, ongi egaz egin dezaten, aurrekaldean luma batzuk behar dituzte, kainaberari atxikiak edo josiak. Atxikitzeko, erretxin bola bat eta azalak berez duen koipea erabiliko da. Eta josteko, zuntz fin-finak, basa banan ondotik atereak. Lumen kokapen berezia da, tiro bete-betea garantizatzen duena. Artean, gainontzeko senideek beste eginkizun batzuetan dihardute. Nebarreba gazteagoek eskola lanak egiten dihardute, irakurtzen eta idazten ikasten ari baitira. Hau bereziki ere oso egoki izango zaie, horrela, merkatal harremanak kondizio honetan egin ahal izango baitituzte, hemendik 3 kanoa egunetara dagoen azokan. 3 hilabeterik behin, Otemiren familia ara joaten da, amak goizero egiten dituen otzara eta abanikoak saltzera. Bere arrebeek bitartean, arroza zuritzeko ardura dute, zurezko mailu astunez joka. Gero, emaitza aizetu egin beharko. Alea goporrera jausiko da, azala berriz egun sentiko aire bristadak sakabanatuko du. Eta enkargu garrantzitsuenen artean, ezinbestez, sua bizirik izatea. Sua piztea bera ere zail den mundu honetan, bakoitzak bere ardura eta egitekoak ditu. Biharamunean, oso goiz abiatu behar da arrantzara. Aukerako lekura iristeko, arrisku handiko pasabidea iragan behar, sakonera gutxikoa eta krokodilo izugarriz betea. Naizta zuaitzen borra hauei erasorik eginez, guztiek dakite ibaietako kolosoien igurtzi txikienak piragua irauli dezakeela, eta inguruotan hain ugari diren pirainen erasoen menpe utziko lituzkela denak.
Gaurkoan zortea alde izan eta arriskugunea ezbeharrik gabe iragan dute. Azkenean, lasaitasun apurren bat ardezakete eta ibaian bera ekin. Honelako arrainketan, begi zorrotzekoa izan behar da, eta oreka gordetzen jakin. Haizea bare bada eta bista ona izan, harrapatuko dute nahikoa arrain, herri guztiak afaldu ahal izan dezan, bosbitxiko, juguaratxi edo lulila goxorik. Berandutuz doa, eta itzuli egin behar. 4 arraunketa ordu geratzen zaizkie ibaian gora egiteko. Gau honetan, Huaratxi herriskan jai izango dute arrantzaleoi esker.